guraso maiteak. Ez zaitezte kezka nigatik. Urrun nago eta salgu. Oharrau daramakizuena nire lagun mina da. Lagun jezaiozue zuen esku badago. Idatziko dizuet aurrerago. Besarkada handi bat, zuen semea, Felipe. Aitona, entzun alduzu. Aitona, aitona. Bai? Aitona, entzun alduzu. Memoria historikoaren legea onartu dute. Nahi izan ezkero berriro nazionaliza zaitezke hemen. Hemen zure herrian. Nork onartu, Rogelio, zuk? Zorionak, banekien lortuko zenuela. Aitona, memoria historikoaren legea onartu dutela. Nahi baduzu berriro nazionaliza zaitezke hemen. Hemen zure herrian. Besterik gabe. Aitona, entzun zer dioen egunkariak. Aski da ama edo aita hemen jaiotakoa izatea, berta nazionalizatzeko. Ah, politikoak. Gauza bat agindu eta beste bat egin. Aitona, baina legeak dio. Aizu, enaizu memokoa. Entzun dut albistea. Aitona, baina hau Europa da. Europa, Europa, inozoa. Non uste duzu sortu zirela ideia fasistak? Nondik uste duzu abiatu zirela Amerikara etorri ziren lapurrak? Aitona, lasaitu. Etzaizu komeni eta urduri jartzea. Rogelio, errespetua. Opariak emango dizkietela uste dute ala? Ez da opari kontua. Justizia garbia da. Justizia? Zer justizia? Uste duzu kontzientzia dantzan daukatela frente guztietan abandonaturik utzi gintuztelako? Justizia? Bozkak! Hori da politiko kaiku horiek nahi dutena. Gu bezalako gizara joan bozkak. Lapurretan jarraitzeko. Aitona, aitona. Gainera, ministro horrek esana dauka. Krisi garaia bizi dugun honetan. Lehenengo etxekoak dira. Beraz, kanpokoak gera daitezela dauden tokietan. Aitona, ez zaitez hain egoskorra izan. Esan baietz. Lortu nazionalitatea eta gero eman bozka politikoak izorratzeko. Bai, Biloba, bai. Batzuetan, garuna itxutu egiten zaigu hainbeste kontu bizi behar izan ditugu. Aitona, musu haundi-haundi bat. Nine guarduratuko naiz. Hitz egingo dugu. Aitona, emaiozu musu haundi bat amari eta sendiari. Egunero, egunero gogoratzen ditut eta. Adio, Aitona. Aio, Biloba.